Egaztien eguna ospatzen zela eta aurriaren 7an Bizkaiko Foru Aldundiko Ingurumen Sailak eta Urdai bai Birzantarrek bisita gidatuak antolatu zituzten zentro horretara. Teknikariek ekipamendu desberdinak erakutsi zizkieten zentro ezagutzera hurbildu ziren dozenaka pertsonei, bisitaldia Leio Zabalean amaitzeko. Han egon ziren protagonista nagusiak ere, Egazti migratzaileak. Urdaibai Beer Center zentroak antolatutako bizitetan parte hartu zutenek zuzenean ikusi izan zituzten uretako hegazti ugari teleskopio eta prismatikoen bidez zentroaren aurrean. Lertxun auskarak, moko zabalgazte bat, lertxuntxo txiki eta lertxuntxo itzain dotoreak, zikoina zuri bat eta zingira miroz bat. Zertzetak, ahate txistulariak, basateak eta ipar ahateak, taldeka elkartuta, kopeta zuri ugari, hegazti limikoleen taldeak, ubarroi handiak, uroiloak, txilinportak eta martin arrantzaleak besteak beste, han egon ziren bizitariak liuratzeko.